Behar nuke, baina badakizu, ze esango dizut. Irakatsi digute penak edalontzietan itotzen direla, edota sexuarekin arintzen. Halere, zure ipuinekin lokartu nahi dut gaur. Zaurientzako ukendu ona dira, baina ez zaitezela flipatu. Kulturaldian barrun, larun bateko ekitaldia, ni Ugaitzagirre naiz, edo, imaginatzen dut, gehienentzat poeta, orduan, 8.000 gauzetan eta oengoan ze eta gitarrakin igo naiz. Zara, holtza gaina, ez da lehenengo aldia, egia da, noauan urte muga baten ilo nintzen gitarra batekin. Nik gustoko dituan 8 kanta itzuli ditut, eta gero pixkat ezakitenez parte hau nola ateako dan, literatura pixka sartu nahi izan diot, eta kanta bakoitzak kantek badukatelako iradokitzeko eta gauzak sortzeko gaitasuna, bere ipuintxoen diot. Bruce Springsteenen The River kantatik abiatuta, izena du errekan bera. Eta belztasunak irentsi zuen haren aurpegia. Ez dakit zergatik izan zen, halere, ateak zabaldu zizkidan iluntasun hartara. Konplize baten beharrean zen. Sekretu batzuk gerra zibil korrosiboenak dira. Etorriko zinateke nirekin? Bapateko egia zen galdera. Esan orduko ohartu zen hartaz, eta azkenek azteko erregutu zidan, txorakeria hutsa zela. Interesatu izan banintz, haren larruan jarri, konplize izan, enuen olakorik egin. Kondentsazioak paper zorroa erabat busti zuen. Hartaz galdegin nion. Asmoak asmo, estalian ito zitzaizkion azalpenak. Bere izezin baita, ane eskolatik nuen, ezagutzen eta nerabe ero biginen, belarri beherdean. Errekan bera ginen murgildu behera, uretan eta eroan gu. Beinanek haurdun nago, beste hitzik ez, 20 urte eskasekin, paperak sinatzen, eguna oroitzeko, argazkietan etzen. Ez barre, ez lore, ez zorion, musu bat ere ez. Baina errekan bera ginen murgildu behera, uretan eta eroan gu. Lanean hasi nintzen fabrika batean, baina lana gutxitu zen, baita langileak, noizbait garrantzitsune euskanak desagertu zaizkit. Han eta biok arrotz gara, logela berean. Gogoratzen dut baina egun horretan, gorputz oso bat ezagutu nuela, gertutik bere beroa sentinezakela, hatxak keinu oiuak, orain eizatzen haute eguna, argitu orduko. Kulunka goxoa. Zerua zeharkatu zuen izari eskor batek, eta desira bera eskatu genion, atea jozuten. Odoleztatuta amaitutako pasadizo tragikoak ziren. Elkarri begiratu genion. 316. logela etzen mundua konpontzeko onena, eta halere, ekin genion saiakeran zuari, baldintza hipotetikoen purrustari. Bagina, bageunde, balitz, oiukatu zenuen. Guztiak sinpleagoa izan behar zuen, ez dakit, antzerkian bagina bezala. Eta une batez, zalantza bat. Logelaren zein aldetan zegoen antzerkia. Barruan,
ala kanpoan. Non jarraitzen zitzaion gidoiari, iluntzea oskorri aizearen fereka, Zarauzko hotelean bikotea ieska, besarkadan elkartu oraino begi gorri, malkoetan gatibu itzok ezin igorri. Zinez maite zaitut, zinez eta minez badakizu, kategori batek bihotza tantaka dauka hutzen. Argi zuriak dirdir itxasoaz harago, izarrerori baten kondairan du akabo. Zaitu, zinez eta minez badakizu, kategori batek bihotza tantaka dauka hutzen. Alokairuen prezioak ez daude eginak, pertsona bakatientzat. Lanak aurreratzearen kaxetan sartu nituen liburuak, diskoak, neguko arropa, gauza errepikatuak. Sukaldeko leihoaren ondoan daude urtemuga batez oparitu nizkizun loreak, zimel-zimel. Ez da nagikeriagatik izan, zerbait sakonagoaren isla dela sinetsi nahi dut. Distantzia behar omen da horrelakoak ulertzeko. Distantzia eskatu zenidan, baina zuk zehaztu zenuen neurria. Errutinaz hitz egiten zenidan genozidio batez ariko batzina bezala. Excel taulen parekoa omen zen gure artekoa. Revisiblea, revisibleegia. Inatitzatu ninduen, orain guztinezko naiz. Eguzkiaren faltan, zeren bila zatoz negar, malkotan ezin hitz egin, aztu nazazu orain. Minkari hazai, zegeratu zaigu izbait, genuen atrahatik, kantu huts bat bakarrik, seisoketatik zintzilik, sortu abesak ez zintezen, nire horoi menetik. Gabe basapiztiak, zibilizazioak, etxekotu gabeko barbaroak. Maitasun poemak idazten genituen, begirada inuzenteak, lehen esperientziak, postatzunetik, tristura,tik, decepziotik, haserretik. Eta trenak izaki mitologikoak ziren, ezagutzeke genituen lurralde magikoetara eramaten gintuzten. Ez ziren Pesoaren hitzak izan ordea, baizik eta Makarne gazte batenak. Gutako batek piano beltz lakatua bere egin zuen. Melodiak pixkanaka haren biran etzanarazi gintuen, isil-isilik, liluratuta. Ez dakit nork bota gintuen sorginkeri altatik. Eguneko egitarauak ala seguratak. Ateratzean, liburu markatzaile bat eman ziguten opari. Lisboarraren orerkitxo bat zeramaten. Fadoari buruzkoa zen nirea. Etxeko libururen batean galduta egongo da. Aspaldi ez dut haren berririk izan. Arazoak zein urrun zeuden, gaur geratzekotan daude, oroitzen zaitut, hainbeste bapatez. Nintzena joten aizen galde,
itzalek lotua naukate, itzuli zaitez, mesedez, zergatik joan zen ez zidan esan ere. Nolako konpondu gogoan zaitutuzu, urtutzen doa gaiotza, iraganaren jotza, eta harekin batera gordeta genuen lotxa. Elkartu dira Espainiak, unelak eta labainak, ora bilatzen piloan elkarren mingainak, aitzakiak eta bainak, aserre eta irainak, mamuak eta kimerak, usaditzala orainak. La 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 kantak itzuliak eta ipuñak, ez dago ez ni abesten ez ezer. Oine baldin baduzu zuek papera zatu eta kantatu ezakezu lasai edo irakurri. Oine baldin baduzu kanpoan daude, bukatzean batako naiz eta hoxe. Eskerrik asko etortzeagatik danoi. Hildako bati zerbaitek inporta beharko alioke. Txiste izango da, baina nire azken akordua sukaldean da. Lagunekin elkartzekoan nintzen, bazkari txundigarria prestatzekotan nengoen. Zerbait, ospatzeko genuen, bizitza bera, elkar maite dugula, gutxi iruditzea altzaizu. Inor mintzera, iritsi banaiz, nere kaltean, dendenetan, aztu ditut, zenbat diren pasio zoro.